Gure ikerketaren ildo nagusia da elikagaien ontziraketarako material jasangarriagoak garatzea. Orduan, horretarako alde batetik polimero biodegradagarriak erabiltzen ditugu, hau da, baldintza egokietan biomasa, karbono dioxidoa, ura eta horrelako konposatuak ematen dituztenak. Eta bestetik, kimikoki birziklatu daitezkeen polimeroekin ere egiten dugu lana. Kasu honetan, behin materiala erabili eta gero, posible da material hori desegitea, hasierako konposatuak lortuz eta modu honetan material berria lortzea. Honela, ez dugu hondakinik sortzen. Orduan, ildo honetan erronka da, alde batetik malguak diren materialak lortzea, eta bestetik ezi bezala jokatzen dutenak. Hau da, kanpoko oksigeno, ur-lurrun eta antzeko konposatuetatik babesten duten materialak lortzea. Elikagaietan ontziak erabiltzea beharrezkoa da, elikagaien kalitatea eta segurtasuna bermatu behar dugulako. Erabiltzen diren materialen artean, polimeroak dira nagusi, merkeak direlako, oso arinak eta gainera material berdina erabilita ontzi desberdinak egin ditzakegu. Adibidez, material berdinarekin oso malguak diren filmeak egin ditzakegu, baina baita zurrunagoak diren botila. Alderatzen badegu beste material mota batekin, esaterako beira, pisutsuagoa da, beraz garraioa garestitu egiten da, eta gainera birziklatzea nahi badegu, temperatura oso altuak erabiltzen dira, eta energia asko xahutzen dugu. Beraz, egia da plastikoek zenbait desabantaila dituztera, baina beste material batzuekiko ere abantaila batzuk badituzte. Material honen desabantaila nagusia da, alde batetik orokorrean hauskorrak direla, eta bestetik ezi propietate kaskarrak dituztela. Hau da, oksigenoa, ura eta horrelako konposatuak pasatzen utzi egiten dutela. Orduan, hau konpontzeko nolabait, estrategia desberdinak erabiltzen ditugu, adibidez, material berriak sintetizatzea. Orduan, honetarako, hasierako konposatu batzuk erabili behar ditugu, izango da, klip bat izango bagenu bezala, orduan, klip bat beste batekin lotuz, lortzen dugu molekula erraldoi bat. Hori izango da gure polimeroa. Orduan, zenbait kasutan, hasierako klip hori komertziala da, baina beste batzutan laborategian sintetizatu behar da. Eta laborategian egiten dugunean, prezioa asko igotzen da eta materiala oso garestia da. Gure ikerketa taldearen erronkak orain, polimero biodegradagarri berriak garatzea da, beraien propietate egokiak lortuz, bai malgutasuna eta bai ezi propietate egokiak izan ditzaten, eta baita ere material hauek iturri berriztagarrietatik lortuz. Posible denean, kimikoki birziklagarria izatea bilatuko da, baina hau oso komplikatua da, ze normalean polimeroak ez dira kimikoki birziklagarriak. Eta gero, kontutan izan behar den beste puntu bat, prezioarena da, ez? Esan dugu, laborategian hasierako konposatuak sintetizatzen ditugunean, oso garestiak dira, orduan, komeni da estrategia edo metodo berriak bilatzea, prezioa merketzeko eta modu honetan etorkizun batean kontsumitzailearengana iristeko.